Kaixo, Jogurina Boraba naiz, zemen zaudete? Bai, Kurkuluzetan Kultur elkartearen 25. urteurrena izango da aurten. Bai, eta ospatuko dugu. Etorri nahi duzue gurekin ospatzera? Bai, Bilbon izango da, Bilboko Antzokian. Bai, urriaren 5ean, arratsaldeko 5:00. Bai, Bilboko Kafe Antzokian. Baina ez naiz ni bakarrik egongo. A ber, porrotz egongo da. Bai. Gero iraultza romeria. Gero, txintzeta, zorrozkillo eta borragoma. Eta gero noski, ni, Jogurina Boraba, mesedez, ez galdu, Oraindik, sarrerak daude erosteko. Bai, Kurkuluzetan Kultur elkartearen 25. urteurrena. Urriaren 5ean, Bilbon festa daukagu. Mesedez, etorri disfrutatzera. Zure bihotz handia